Kaixo, Bergarako Lanbroa Kulturrekatetik nator, Andoni Larrañaga naiz, eta urgira kontrolatu ditugun hitzaldien berri ematera nator. Populismoa da oraingoan gure gaia. Hizlaria Juanjo Álvarez. Hitzaldiaren izenburua Derecho, Etika Pública y Populismo. Eta urriaren 24an ospatuko dugu Bergarako seminaritxoan. Juanjo Álvarez buruz, laburtuta, aipatuko dut bere kurrikuluma, edo hobeto esan da oso laburtuta. Euskal Herriko Unibertsitateko web horrexan zintzirkatuta dago, eta isa 80 orrialde dauzka. Orduan oso laburtuta, esango dut Euskal Herriko Unibertsitateko nazioarteko zuzenbide pribatuko katedraduna dela, hainbat sari jaso dituen ikerlaria, liburu eta artikulu zientifiko pila bat argitaratu dituena. Bergaran ezaguna, Bergarako Unedeko zuzendari izan zena ondala urte batzuk. Gauza bat ez dator bere kurrikuluan, baina aipatzekoa bezalakoa iruditu zait. Eibarko futbol talean jokatu zuen bigarren mailan. 88 urte, 88 denboraldian gutxi gora bera. Baita Real Unión eta horako talde batzutan. Hitzaldiari buruz, lehenengo hitzaldi Amerikako populismoari buruz antolatu genuen, oraingoan Espainiakoari tokatzen zaio. Daukan lanagatik eta ezagutzen duen guztiarengatik, Espainiako giro politikoa gertutik jarraitu eta ezagutzen du Juanjo Álvarezek. Espainiako konstituzioa, Espainiako sistema politikoa, 88ko konstituzioaren gainean eraikita dago. Esaten da, konstituzio hau dela Frantzian daukaten konstituzioaren kopia txar bat. Paperaren gainean, eta teorikoki, minimo bete behar demokratiko guztiak betetzen ditu Espainiako konstituzioak. Baina hainbat utzune dauzkala esan behar da. Egia da, 3 podereak, hau da, legegilea, ejekutiboa eta judiziala, banatuta daudela, independienteak direla, podere desberdinak, kontrapodereak eta orekak hor daudela. Baina hau paperaren gainean gertatzen da bakarrik. Egia dena da, podere guztiek alderdi politikoek kolonizatuta dauzkatela. Bakarra ez da independientea. Independienteena judiziala izen biazan, eta ez da. Podere judizialean ez dute gora egiten meritokraziarengatik bakarrik. Alderdi politikoek ere eskua sartzen dute eta Espainian oso aspalditik dagoen klientelismoaren kulturak guztia zikintzen du. Podere judizialean gorutz juten meritokraziarengatik bide bakarra izan zen, hasiera batean, baina gero sartu zuten laugarren turnoa edo esaten zaion, hau da, politikoek bultzatutako ero babestutako epaileak sartzea goi kargo batzutan eta gero handik gorutze egiten dute. Podere judizial sendo eta independiente batek nahiko erraz moztuko lituzke korrupzio kasuak, baina ezin du. Alderdi politikoek izendatutako epaileak daude isa beti tartean eta batzuen impunitate sentsazioa sortzen joan da gizartean. Batzu beti impuneak dira. Eta hori ikusitza, sistemak kale utz egiten duela ikusita, gizarteak bizkarra ematen dio eta antipolitika sortzen da. Eta politikoek, aurkariek gaizki egindako guztia puztu eta hauen korrupzioa seinalatu besterik ez dute egiten. Norberarena ahaztuz. Itumaz lelo famatu hori gaur egun ikusten duguna. Eta esan dut, politikoek aurkariei egosten dietela hori, baina ez dira aurkariak, etzaiak dira. Eta horrela tratatzen dira beraien artean, Madriden. Hauxe da Espainiako politikako egoera, eta gizartearen zati handi batek, honen aurrean, zati handi batek gazte asko tartean, zera pentsatzen dute. Hemen iraultza bat behar da, eta iraultzaileena gaur bertan boksi botatzea da. Eta egoera horretan gaude. Orain dela ezain beste urte, zerbait aldatu nahi bazenun politikan sartzen zinen.
Orain ez, politikak ezer konpontzen ez duenen ideia orokortzen doia. Eta populismoa oso gustora dago urna hasi hauetan. Podere judiziala edo zuzenbide zuzena eta independentia eta politikoen etika publikoa dira populismoaren antidotoak. Eta gaur egun Espainian, podere judiziala eta politikoen etika publikoa antidoto izan beharrean dira populismoaren zuari auspoa ematen diotenak. Podere judiziala eta politiko askoren etika publikoaren falta. Guzti hau interesgarria iruditu bazaizue, askoz ere hobeto, izen abizenekin, adibide ezagunekin, danok ezagutzen dituenekin, eta oso era ulerkorrean azalduko dizue Juanjo Alvarezek bere hitzaldian gogoratu urriaren 24an seminaritxoan. Eta gogoratu baita ere, aurrez izena emanda, afaritxo bat islariarekin soziedade batean izan dezakezue. Eskerrik asko.